bota digute atea. Zein dira deitu gabe datozenak? Zer nahi dute aita zuzenean zuri begira? Zein dira oihuka mintzo direnak? Da norbaitek oroituko ditu etorkizunean, aizturaren zingira hontan gertatua. Ikara burtsaren bigarren izena. Zein dira deitu gabe datozenak? Gogoan dut orain aspaldiko aholkua. Ez bida erraren mirabe dena. Da norbaitek oroituko ditu etorkizunean, hausturaren zingira hontan ito dituztenak. Abesti berriren batian, zuhaitz azaletan, argaren zilarruretan, iluntzetan. Ostikoz bota digute atea. Zein dira deitu gabe datozenak? Agurra izpaketak senitarteko guztiak. Agur lagunak ta jolasten ginen tokia. Da norbaitek oroituko ditu etorkizunean, hausturaren zingira hontan ito dituztenak. Abesti berriren batian, zuhaitzaren azaletan, herriberako izardetan, Nafarroa. Norbaitek oroituko ditu etorkizunean, hausturaren zingira hontan gertatua.